Leuna dut azala, eta ezkatak arraine bezala, zure liuren itzala. Irla galdu honetan, ikusezina naiz gehienetan, polunpatuz noa. Itxasoan bizi, babesleku bila. Zer polita, kaixo kaitxalen. Egunon. Zer Ondo, zu? Ondo, zer polita indezuna. Bueno, pixkat urdurina, Baina hori, normalen, normala da. Bai. Zer kaitxada hori? Hori da HB hotz, Iker Lauro bana. Iker Lauro bana, hemen egon da. Bai? Iker musu bai. Eta, bueno, ikusi dugu gaur eta askoren atian abeslaria zela, solfeo ikasi zenula okerrezuan nago. Bai, solfeo ikasi nun txikian itzanean, eta geho, bueno, dana kontatzean ezu, o? Bai. Bale. Solfeo ikasi nun txikian itzanean, eta gero 8 urtekin emate ziuen aukera instrumentu bat aukeratzeko. Eta orduan nahi asko gustatzen zitzaidan gitarra, eta gitarrakin hasi nintzen. Bakarrikan urtebete hon itzala eta irakasle zitzaiten oso ondo erortzen. Orduan pixkat tirria hartu nion klaseta jutea, enun nahi joan ja nintzen oso guztua juten. Eta orduan utzi nun gitarra, eta oina zen. Eta nola zinen musika mundua, geroga esan edet. Bai, babitu, horrekin lotuta joa ze gitarra utzi nun, eta geho urte pila bat beranduo, oain dela 3 urte, getaian sortu zen erromei talde bat. Hola, gazte batzuk intzuen, eta esan zien zeba etza etortzen probatzen kantatzea. Zenik ordura arte enun inoiz kantatu. Oain dela 3 urte arte inorrek etzian entzun kantatzen, inorrek. Eta orduan esan zien, polita bestezu, zeba etza etortzen probatzea. Eta junitzen, eta ikusi nun erromeia etzala kantatzeko nire estilua. Eta orduan pixkat kolokatu nahi izan zien, esan zien da, zer ez duzu gitarra jotze? Eta esan nun gitarra, urte pila nijoa ikutu gabe. Eta orduan pixkat hasi nintzen da, azkenean gitarra ikasten bukatut. Zer izan da gitarra berriz deskubritzea zutzako zergatik esan duzu ikasten hasi zinen, baina eta malaz irakasle horrenegoz, utzi egin zen. Nire ustez diferentzia handia da, zu pixkat obligatuta jute zenean ikastea, edo zuk nahi zulako ikastezunean instrumentuei. Nik gitarrai gustua hartu nion, eta hartzen nun nik nahi nunean da goguan ekalako benetan. Orduan hasi nintzen nire kabuz, eta orduan baita kantatzen hasi nintzen, orduan ez da berdina gitarra bakarrik jotzea edo gitarra beste. Eta azkenean bi batea, Gitarra nago behak berrikasa ikasi dezake ez? Egia da, pauta batzuk emateizkizuenak irakasleak oso garrantzitsua dira, oso baliogarriak, baina berez zerbait basikoa posiblea etxean ikastea. Nolako esperientzia izan zen erromeri taldean ibiltzea? Bueno, oaindik erromeri taldean segitzen. Bai! Bai, ona, eske desberdina da. Nik baita jotzet kontzertu akustikotan, kontzertu txikiak eta hola, eta hori oso desberdina da. Baten da, niretzat behintzat bat da ondo pasatzea juteko, gehiago poz hori emateitena, jendia, dantza, beste estiloa da. Eta bestia da igual, hori, gertuo, lasaio baita.
eta gehiago disfrutatzet kantatzen, zer Romeian ez dut kantatzen. Eta nahi kantatzea asko gustatzen dit, Ikusi dugu oso abesten duzula. Eskerrik asko. Nik uste irakurrien ezakit egia edo gozua, baina hortako zaudezu abitzeko modeloa zera. Enaiz modeloa. Baina ikasketaren bat egin duzu edo ez modeloako edo. Ez, egia dakatela lagun bat, argazkilaria dana, eta behin edo behin ju naiz behakin, baino enaiz modeloa eta ez da nahire, Nahi etxe gustatzen hor zea kuadragoetan sartzia ez. Guapa zera, Eskerrik asko. Aktorea zera, Hasieran ikasketak, 18 urtekin ikasketak hasi bernitu nian, erabakin arte dramatiko ikastea jutia. Hori, antzerki gintza eta hola, eta Iruñan urte bete honitzen. Eta badaukazu esperientziak antzerki batean edo pelikula batean. Pelikula batean nintzen, baino extra bezala, Nezkan bi esaldi eta listo, baina ni oso pozik, nik pentsatzen nun 8 urtekin ni Hollywooden bukatuko nula, Baina, izan zen zorion perfektua. Jabi elortegi zuzen. Oida, eta Ane Igartiburu ateatzea da protagonista. Ane Igartiburu azatzen asiagak eta bukaeran komika egiten. Oida, bai. Eta zu, ze papel dakaet? Figurante. Oida, figurante nintzen, ume bat izana jolasten Game Boyen. Ni oso pozik, Gaina remunerauta izan zen, Ni oso pozik. Zera musika zuretzat? Beretzat da vía de escape. Bai, porque... Zeat egit. Penak entzizkit. Egiten ebezu zatia, bai. Eta emateit, bizipoz hori. Batzutan igual, aste osoa zeitezu. Goizetan unira jutezea, eta arratsaldetan, lortzeiazu, ez dakazu ezer berezia. Eta ordu niretzat hori da musikak emateitena. Egin bozten duke, zerbait bakarka esan alde gaitxalen zubizabeta bezala. Noski baietz. Desiatzen nahi naiz. Badakazu zerbait pentsatuta, Kanta batzuk iten nahi naiz. Oraindikan asko borobildu berritut, baina kanta batzuk nahi ditutin, behintzat 4 edo 5, ondo preparauta, eta horrekin EP bat atea. Dala album txiki bat bezala, kanta gutxiokin. Zerra. Bai, bakarrik gitarra falta zaidela pixkat, gaina gehiago sartzea, baina Baina historia nahiak bat, bazabitza zebaitetan, Bai, apuntatu ginen Tolosa izarrez beteta, izan zela Tolosako komertzio txikien elkarteak sortu zuen ekitaldi bat, eta esan genuen, apuntatu ingo geha. Eta jaken saiatu genuen, kontzertuak atea zaizkigu horren atzetikan, eta, bakizu, biei gustatzen zaigu, eta ez esan. Esperientzia ona, Bai, oso no. Zen ikaina trikitixa eramatia baita terreno horta oso polita iruditu zaitze. Beti ikusi izan dugu, erromei batian, eta gu kanta oso ezberdina jotzeitugu. Denetik jotze dugu. Erromeia dana eta ez dana. Orduan ikusteko baita zenbat terreno ikutzia azkar trikitixak. Eta erromeriak emango zizun beste ambito batzutako base batez. Baita. Erromerietak asko ikasten nahi. Baita. Eta jendiakin dakazun tratua eta dana. Ni galdera bat egin nahi duzet publikoa dakaguna eta paga egingo du segunago. Baina erromeri bateak pisa. Nik egia esatizut ez dut euki arazoi. Osa, parre gutxi gozuen. Ez, egia esan
guke jotzeitugu 3-4 ordu, Ba, baina oain arte ez dut eduki arazoi, beti itet lehenuo bazpare, eta nola emertezu 4 orduko zera hori, karga hori edo. ba, nekagarria egitea. Nekagarria egitea eta gainera segun zer dutan jotzezun. Ze, arratsalde baten jotze bazu, ambientia ez da berdina. Ze jendia hoendik ez da oso aktibatuta. Eta orduan 4 ordu jotzea da oso aspergarria. Eta gauian 4 ordu jotzea da oso nekagarria. Baina, bueno, beti da hola momentu bat oso ondo pasatzezuna. Eta gainera jendeak zer iritzen duzu jendeak askotan argi daukala zen heluen ikusi edo entzun. Ba, egia esate dizut, haserraldi bat baino gehiago ukitutela pertsona batzukin, ez errespetatzeagatikan holtzak gainean gaudena eta lanian gauden jendiari. Ze, bueno, askotan zuk esan dezuna, igual, nahi entzun, beak nahi duen kanta hori eta zuk ez jo eta igual ez bakarrik behitu txarrak. Zu jotzen nahi zenean gauzan esaten hasita. Aserretuta. Bai, aserretuta. Eta aurreko batian, Nafarroan batek mikrofonu bat adanak enduzian. Ba. Eta zu jotzen da, zein goezu? Ja, Ezin dezu gelditu ja, jotzia. claro, zeitezu alakotan. Ba, kanta bukatu zanen, hartu nun, 4 hitz esan izkion, kristona bota zizkian bueltan, baina, bueno, behintzat, alde gintzun, da, ni nerea eta bea, agur. Ba, alakoak eta gauetan. Bai, nik asko balogatzen dut musikariak izana nola aguantatzen dezuten bai, morzkoak. Zergatik morzko askolako molestatzen zuek zerbait serioa egiten zean. Eta okerrena da, zuk zoze esate diozula oso honea, eta bea bueltan gehiago aserratzeala zurekin. Da. Eta zuetza ode gauetan behai atentzioa ipintzeko ez da, zu nahi duzu, segi zurian lasai. Ulertzen? Osea, bi behi deja, bi birre esateana. Ba. Hoxe. Ego meriten beti egiko jaietan jotzen dezue, edo ege bai, simaiz, osea, ego meri bajoko deu, egi honetan nahiz eta jaiak ez izan. Gu jutegea deitzei guenian. Ba. Herri hortan batzutan izan dira festak, beste batzutan gaztetxean. Antolatu duen zerbait ez du zertan festak izan edola, baina beti deitu indigu aurretik. Ez dugu egin, bueno, aria jungo geha eta junda jo, igual botaitegu, lertzen. Hoi ez. Bueno, bakaitzen, mila, Zuri? etutzea gatu deneta, mila leko diago musika. Bai. Ago!